Aniztasun funtzionala duten pertsonen nazioarteko eguna dela eta, LAB sindikatuak, kolektibo honetako langileok, sistematikoki aurre egiten diogun egiturazko diskriminazioa salatzen dugu. Errendimendu txikiko kontratuak, LGSari lotutako soldatak, enplegu zentro berezien azpikontratazioa, 100% erreserba tasa ez betetzea. Honen aurrean, LAB sindikatuak honako hau adierazten du. Eragile aktiboa izango gara, dibertsitate funtzionala duten pertsonen lan eta bizi eskubideen egiturazko ez betetzeak salatzeko. Sektoreko langileekin batera, enplegu zentro berezien eskubideak eta lan baldintzak hobetzeko bultzatuko duen tresna izango gara. Enplegu zentro berezitako langileekin batera, sektoreko lan eskubideak modu erreal eta eraginkorrean arautzeko ezinbesteko mugimendua antolatzeko tresna izango gara. Gaur Gasteizera etorri gara, enplegu zentru berezien prekarietatea salatzera eta aniztasuna funtzionala duten pertsonen duintasuna eta lan eskubideak defendatzeko. LABek borroka horretan jarraituko dugu. JK irabazi arte.